Yojo, yojo. Yojo, yojo, yojo. Yojo. Yojo, yojo. Yojo, yojo. Yojo, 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 yojo. Txiriton, eskerrak aulki bana ekarri duen, Hemen apatz gustora egoteko, Gaur, Ipurdien atxedenerako nazioarteko eguna ospatuko dugu hemen, Zumarragan! Kaixo, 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 kaixo! Aupa Zumarraga! Kaixo! Kaixo! Ongi etorri trikitraka trikitronera! Txirri babalorea, iaiz aulkirik ez duen bakarra. Nirrita Txiribiton, zer egiten duzu ez zuek biokor eserita, Azken moda duk, Kusten alduk, Mundu guztia jarrita zagok, Mundu guztia eserita. Iez beste... Ni ere gustora eseriko nintzateke ba, Bai, baina tamalez, ez daukak aulkirik. Bai? Txiribiton, benetan, niretzat aulki bat egingo duzue? Oh, ze lagun zintzoak zareten, benetan! Ai, ze ondo! Ea, Txirri! Ze ondo! Estali begiak eta itxaron guk etxan arte. Sorpresa bera! Sekulako sorpresa hartuko duk. Monumentala, Listo, Txirri! Aulki dotorea geratu zaik, ez da Txiribiton? Zolarria, aulkia baino gehiago, tronoa dela esan nezakeke. Estrenatzeko irrikitan nago! Txirri! Ai. Ire Ipurdi estudiosoaren gozamenerako, inoiz probatu duan, eserlekurik gozoen eta leunena izango du gaurko hau. Ator, eta orain, eseri askar, nire bizkarazpian, gure aulkia pres baitago, ez da gila, baiez! Eba! Zapaburu alenak! Aulki ikustezinaren txantxa berriro ere sartu dirazue. Egia, Txirri, barregarri geratu ez? Hemen Zumarragan? Baita telebistan ere, Aprobetxatu aukera, itzuli da Txirri Hortera. Klik-klak, telebista! Klik-klak, piztu telebista. Klik-klak, telebista itzalin. Klik-klak, nahi ez baina, bera gabe zinbi.
Ikusgarri astuna, divertigarriena, naskatzen gaituena. Amodioz kolore, tiro eta dolore. Etxeko eta turista, xerasu telebista. Klik, klak, piztu telebista. Klak, klik, telebista itzali. Klik, klak, nahi ez baina, berak gabe zin bizi. Telea ikusteko, baina ez tontotzeko. Egin esaxokera, ez ikusi sobera. Lagunekin ibili, maiz emarri irakurri. Programa honak hautatuta ez hipnotizatu. Klik, klak, piztu telebista. Klak, klik, telebista itzali. Klik, klak, nahi ez baina, berak gabe zin bizi. Arratxaldeon, eskamutiriak. Arratxaldeon. Ezue, gaur, Maitane Seguruaren urte betetzea da. Lagunduko diazue festa sekretu bat antolatzen. Primeran, zue kotxe giozue Maitaneri, ni atzera noa zari bat antolatzera, Mundiala izango da. Nagusia ahoz zabalik utziko dugu. Zue egitu Maitaneri, Nere bila. Nola? Zu? Tira, berdin dio, Haze harrera beroa egin diazuen, eta pozten haue. Izan ere, justu gaur, egun berezia da niretzako. Ixo! Utzi txapak beste baterako. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, zorionak. Zuri zorionak. Barkatu astondo, baina ingurukoen timpanoa txikitzen nahi zinen. Baina ze zusteko polita, Pepito? Zorionak nagusi, urte askotarako. Ea, denok nerekin. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Maitane, zorionak beti. Aizue, mila esker eta zui ere, unkituta nagoziaro, Orain, detalle txiki bat besterik ez da falta. Kandelak. Kandelak ere karri dituzu? Hene, Pepito, ba mordoska jarri barko dituzu, Ea asmatzen dudan. Bi. Txolon, nik 2 urte baino gehiago dauzkat. Hogei. Tira, hogei, ez duzu asmatu baino ongartu zabiltza. Berreun! Oraingoan bai, bete-betean asmatu dut. Bejonde izula nagusi, zure bigarren mendiurrena ospatuko dugu. Bota pinue, Amoña Segurola! Hala, eta orain, tarta probatzeko ordu heldu da, Kaifas. Bai, txokolatezko tarta gozo-gozoa, neu hasiko naiz. Hasi? Eta bukatu? Honegin! Buah, gozo egia. Txiribitonen urte betetzerako, marrubizko tarta erosi beharko dut. Kantu txepelak, paiazoen kantu txepelak, eta gora, untxartako sambo, koramba!
zabilen txiribiton, de Montre. Zue beti traba egiten. Gora festa! Gaur ere gaizki hasigatuk, de Montre, desastre. Desastre. Ni kokote daño nau gauzak ondo egite az. Oh. Aspergarria duk eta gaina lertuta geratzen hau. Alfer, utxa. Nahi alduk txiribitonek besotan goxo altzea, eta nik biberoitxoa emango diat, Nik ganorazkoa atsedena behar diat, Jubilazioa! Insertxo eta Benidorm topera! Ziren bezedez, Euskal Herriko ipurdirik maitatuena, famatuena, eta hauki sistin horretan esertzen nahi duk babolio. Argizagok, adarra jo nahi didak, baina supermirri ez duk leloa, Aizak, niri oso eroso iruditzen zaidak, eta praktikoa gainea. Txiriten, utziko aldian niri probatzen. Stop eta stop. Norentzat egin du txiribitonek aulki hau? Niretzat ez da? Beraz, neronek probatuko diat. Ez da pentsatu ere, neronek probatuko diat. Ni eseriko nauk, eta kitxo. Bai. Nik probatuko diat. Nik. Puntxo. Estupendamente! Txiribitón, behingoagatik, eta jusko erabaki hartu duk. Adiskide zintzoa izgero. Nirri eta bere ipurdia! Joperas eta joperas. Adiskide maltzurra, txiribitón. Sekena, traidorea, txikinoxoa daena. Bale, kokodrilo jale. Lehen ere barre galantak indituk nire kontu, ez da? Orain odolkiak jaso dituk ordainetan. To! Kantuan azteko ordua dela? Nork erabaki du hori? Bai, kantuan azteko ordua dela adierazi du txiribitonen erlojuak. Erloju adin, egon nahi eta egon ezin, tik-tak, din-don, kuku. Goiz txintan lopetean, niko xonakoenean, esnatu nau txirriñak, gordena esmantapean. Ring, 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 ring. Erloju adin, egon nahi eta egon ezin, tik-tak, din-don, kuku. Eguzki erlojua etxaurreko paretan, lainorik ez badago, isilik lan eta lan. Erloju adin, egon nahi eta egon ezin, tik-tak, din-don, kuku. Eskumoturrean dut erloju modernoa, alarmak jotzen badu, laiztere etxera noa. Erloju adin, egon nahi eta egon ezin, tik-tak, din-don, kuku. Ordu bata, ordu biak, ordu eroko zita, kukua egatzen da, bere abia utzita. Kuku, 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 kuku. Erloju adin, egon nahi eta egon ezin, tik-tak,
Erloju altuena da elizorrekoa. Orratz luzeak eta zenbaki handikoa. Din-don, din-din-don, erloju harinari, egon nahi eta egon ezin. Tik-tak, din-don, kuku. Batzuk irribarrez, beste batzuk ahoza balka, tiragut bat aukeratuko dugu, txiriguetakan parte hartzeko. Beste batzuk urduri, nori tokatuko tezaio. Ara, bueno. Ederki denak barruan ditugula, bat aukeratuko dugu. Ia bat zein den. Ikus dezagun. Hauxe, isiltasuna mesedez. Amaia Rodríguez! Haupa, Amaia! Arratxaldeon, Amaia, baina ze guapa etorrizean jolastea, neska. Galdera bat, Amaia, zein kolorea gehien gustatzen zaizuna? Morea. Morea, ederki, eta zein zenbaki da zuretzako berena? Hirugarrena. Hirua, ederki, hirua ez da txarra, Oso eta kontai guztu polilla, zein da zure janaririk gustokoena? Aragia. Aragia, bai. Txuleta hundiak jaten dituzu? Ez. Zergatik? Xerrak, oso hombre, ondo. xerrak. Aizu, eta galdera bat, normalean, sorte hona dukitzen duzu? Bueno, batzutan. Bueno, ba, Gaur espero bai. dugu gaurkoan hola izatea, ezta? Bai. Ederki ba, ia ba. Orain lagunok, katxiruloak ipintzeko garai eritsi da. Zatoz nerekin. Eskerrik asko, merezi. Oso ongi. Zure zenbakia. A ber, Zatoz. hartu zure lekua. Jarri hemen. Amaia, Hartu indarra. ederki ba, hartu erruleta lasai. Eta Eman gogo, ia ba. Batzutan etzen nukela sorte hona. Tira, ba, orduan, sardadilla, urrezko kakamo gordoa! Tira, Amaia, sorte txarroki dugu, baino lasai, urrengoan izango da, eta Amaia, tori urrezko kakamo gordoa. Hartu. Eta egin txuf. Egin, ederki, tira, Amaia, urrengoan izango da, bai, guazen lasai, gerarte lagunok agur. Guazen.
trafikoaren ondorioak sufritzen. Eraso zikina izan duke, traizioa. Eskerrak tipo gogorra naizen, baiet, Bai. Aizak, mirri. Ara, hemen jendeak gubion kontu barre galanta bota dizki, koinarte. Zeiru ditzen zaik txiribitoni ziria sartzen baziogu. Primeran! Izugarri gustatzen zaidak, txiribiton bazilatzea! Bengoz, kategoriako ideia izan du! Sentitzen diat, baina kantuen egiteko nekatu egiak eudek. Ziplo eginda, Txibiton, zergatik ez dukik bakarrik kantatzen, Mok. Bentaja nabarmena daukak, Desafinatzen baduk ere, inor ez du konturatuko! Ze? Ikere eseri nahi duala? Txiribiton, sentitzen diat. Zergatik ez duk lehenago abixatu motel? Orain, ez duk iretzako aulkiri geratzen. Txiribiton, Euskal Herriko aulki guztiek greba oroko rabiatu ditek, Ez ditek ire ipurdia eutxi nahi, arrisku laborala hundigia duk eta... Beraz, tente egon beharko du. Liburu bat! Euskararen hiztegi orokor eguneratua? Hemen nire muturren aurrean derrepente azaldu da? Hau magia da, miraria! Nire bizkarra! Pera, txiribitón, Ederki engainatu du txirri, Boli horrek beti, iztegietan izan dik galbidea, Amona Martxelonek propinatxoa bidali dit. Litxarreria mordoa erosiko dut. Txorroko. Tak. Nintzuruñan lehertu dizkida, hipopotamo! Txiribiton, potolon! Utzi alperkeriak eta hasi kantuan berehala! Potolon, txiribiton! Txiribiton, itzela aiz, txiribiton. Lehen da bizi matxakatu egin gaituk. Eta orain, perieda joan nahi duke? Bueno, nik bainepen, litxarriak erosteko txampona basaukea, guatzen Santo Tomaseko feriara! Santo Tomaseko feria, txorizoa eta gogia, lapurrak ibiltzen dira, iriki ondo begia. Abenduaren 21, Santo Tomasen eguna, Euskal Herriko toki askotan, jai zelebratzen duguna. Pobreta beratz jende askori, maisak ordatzen zaiguna,
Festa handiak izango dira, etorri askar laguna. Santo Tomaseko feria, txorizoa eta ogia, lapurrak ibiltzen dira, iriki ondo begia. Egun horretan pentsatzen bada, feria ikustera joatea, beldurrik gabe etorri lasai, zabalik dago atea. Goizean plaza ikusiko da, gauza ederraiz betea, falta duena zerbitutzeko, badago borondatea. Santo Tomaseko feria, txorizoa eta ogia, lapurrak ibiltzen dira, iriki ondo begia. Santo Tomaseko feria, txorizoa eta ogia, lapurrak ibiltzen dira, iriki ondo begia. Txibuetaka! Aizue, benetan ez dugula beste kakamokordo bat oparitu nahi. Ni ziur nago orain opari bikaina ateako dela, bai ez Pepillo? Ziur. Ja, ba. Batez ere Pepilloren aurpegi eder hori ateratzen bada. Egin dezagun zozketa lehenik eta behin. Ai. Bat aterako dugu mendik. Ja. Hori xebera. Hauxe, xiltasuna mesedez. Nagore Lapizondo! Aupa Nagore! Arratxaldeon! Arratxaldeon, urduri altzaude? Bai! Bueno. Nagore, zenbat urte dituzu? 7. 7, ederki. Zergatik zaude urduri Nagore? Zeba, emedet kakusain atera bartzala. Ez, ikusiko dezu, oso zorte honokiko duzu ziur. Lasai, Nagore, haizu, norbait agurtu nahi alduzu. Bai, Kakusina. Esan. nire izeba eta nire lengusua. Ederki bagurtu eta geratzen dira txarroa! Ederki, orain zatoz nerekin, polit hori, zatoz nerekin. Hemen duzu erruleta, gogoz astintzeko. Ederki. Eta ea zorte ona dugun, Osondo, Nagore, gezi honek, bai, zure oparia eskutatuta dakan arpegia markatzen dugu, beraz, erne, hartu ruleta, eta eman gogo, ria ba! Aupa Nagore, ni badakizu eskuzabala naizela. Badakizu tenisean jokatzen? Bai. Bai, eta zer behar da tenisean jokatzeko? Zer behar da tenisean jokatzeko? Raketa. Raketa zoragarria zuretzako da, Nagore! Zoriona! Begira, Nagore, honekin zure tenista karreraz dezakezu. Noski profesionalizateko, primeran ez da? Bai. Aguatzen, entegatzera! Bueno, zoriona! Zoriona, Nagore! Carriños, eta bera zirriña, gola noitako zanbodemoa, kakuzinaren zanbodramo, Begira bolintxe, Rumania herritik pertsona batzuk ateratzen ziren, munduari buelta ematera, ekilibrista... Aizue, liburuetan gezurrak idazten dira? Begira zer jartzen duen. Ekilibrista bat,
mai baten gainean igotzen dela, ruloaren gainean, Bolintxe ez da pentsatu ere. Ez zara igoko, ez da? Ez da igoko, ez da? Aizue! Egiten ari da! Kasu, Bat! Listo! Bolintxe! Hazi! Nolako? Aizu Bolintxe, nik ezin dut hori egin, ez da? Egin dezaket? Proba ingo dut! Banoa! Bat, bi, iru! Txoi pixka batean, nire gorputza prestatu behar dut. Beroketa bat egingo dut. Beroketa. Aizue, hanka bat falta zait! Non? Etxean ez! Ai, barkatu! Bere tokian jarri behar dut, Bat, bi, iru! Ta jarriko dut, ados? Venga! Zer, prest nago? Ziur zaudete? Bat, bi, eta... Ahaha! Orain zer, Bolintxe? Beldurre! Eta orain harrapatzen zaitudanean ikusiko duzu!
Adiskide atseginak, gaur, hemen, brikolaje ikastaro trinkoa egingo dugu. Brikomania. Hori, kalkamonia. Irri, brikomania. Txiribiton, tripa sorria. Tira, ikastaro trinkoaren gidaria ni neu izango naiz, ni naizelako estudioso eta talentosoena, noski. Mirri laguntzailea izango da, kapataza. Nire subalternoa izango da, Txiribiton. Ayudante del pinche del empujador. Tira. Hasi egingo gara, Txiribiton, nahikoa da. Txiribiton. Aski da, kontxo! Tira. Ofizioari zera hartzeko, beldurrik ez izateko, lehendabiziko ariketarekin hasiko gera. Ganorazko pertsero bat nola egiten den ikusiko dugu segida. Postare kapitana! Bai, postare kapitana! Berriz gaizki! Tipo hori, laguntzailea bagara, tipo hori bekarioaren bekario izango du. Publiko atxikina, publiko prestu eta jakituna. Aldez aurretik, barkamena eskatu nahi dizuet, nire inguruan bildutako zapaburu talde honek egin ditzakeen barrabaskerien gatik. Tira, Publiko atorrantea! Txiribitonek eta biok ere, aldez aurretik, abiso eman nahi dizuegu, Kontu zibili, txirri kanpo la rosarekin. Plasta! Txiribiton, tira. Nahikoa! Kontxo! Publiko atxikina, bigarren fasera pasako gera segidan. Hemen duzue, alboan dituzue, kaxa, kutxa, eder dotore hoiek. Zuen abilezia adierazteko, Mirri eta Txiribiton, egintzezazue tontor bakar bat, luze, txukun eta xuxena. Mesedez. Hori, miliskatuta zago! Gezurra badirudi ere, kostata, baina lortu dute torre xuxen bat egitea behingoatik. Jaun Andreak zuen aurrean, pisako dorrea. Pisa morena, pisa con garbo. Humanitatearen patrimonio historiko-kulturala. Postare kapitana! Bai, postare kapitana! Txiribiton, bai! Beti pustarri! Txiribiton, triskantza honi, azken ukitua falta zaio, delikatesen!
Zer! Ea! Batxago kontutxo bat, Txiribitonek eta biok oso ondo ulertzen ez duguna. Zergatik aizi historio honetan mandamasa, Txiribiton eta biok salerosoagoak baldin bagara, Lehen ere esan dizuet, Mirri eta Txiribiton, ni naizela talde honetako lider estudioso, talentoso, mañosoa. Eta ze esan nahi du? Gu dorpeak eta baldarrak garela? Ara, enizuen argita garbi esan nahi, baina egia esateko eskatzen badirazue, esango dizuet, egi kompletoa. Zapaburu bikote handi bat zarete. Basurde traketxak, mortadelo eta filemon. Naiztuta, bil! Gu bio langile fina gaituk. Tira, Txiribiton ez duk oso fina. Baina nire edizkida duk, eta aki jo. Txiribiton, matxinatu egingo gaituk. Txiribiton, planton! Planton egin behar duzue. Lastima, azkeneko aukera bat emateko asmoa nuen eta, baina, tira, planton egiten baduzue, urrengo batetarako utzi beharko dugu, takitxo? Tira. Azken aukera onartuko diagu, bere alaziko gaitu zerbait eman. Zer egin behar dugu orain? Urrengo baterako utziko dugu. Ez, bere ala, dita. Urrengo batean, Mirri. Ez, nahi duzuela bere alaztea. Bai. Urrengo batean. Orain, bere ala, bai, segidan, jarra. Urrengoan. Ja, bai, alaiz, bai. Urrengoan. Bai. Urrengoan. Ez. Urrengoan. Kitxo. Erabakita xau. Erabakita xau. Txiribiton, egingo diagu itxula piku erraldoi bat. Eta behar den bezala. Hasiko gaituk diseinuarekin. Txiribitonek eta biok, erabaki diagu gure briko itxulapikoa egiteko, ez dugula diseinuri behar. Briko itxulapiko improvisatu egingo diagu. Basma! Zer. Txerri. Ara zer pentsatu dugun Txiribitonek eta biok. Itxulapiko bat nahi baldin baduk. Olentzen hori eskatu! Kapitaina! Bai, postari, kapitaina! Bai. Baina. Txapuza, Bai, ez? Bai, txapuza uitza. Kusi. Plas. Bai, ala ez? Ez? Bai. Ia, plontxo eta da plas, please, plas. Bai, jaja. Bai, Ia, eta plintxo, Bai, ez?
Ez? Ezetz esan dut, Ezetz esan dut. Baina, berriz denaz plos, plintxe, eta ni berriz da txaloa, ni txaloa, bai, txaloa, bai, beti gaizki. Txo! Haupa lagunok, ongi pasatu alduzue? Bai? Barri karagarria egin duzue Pepillorekin batez ere, ez da? Auskalo Pepillorekin barri egin duzu, baina seguru iratxekin ederki pasatu duzuela. Bai, eta zoo dantzari zapaburuekin. Bai, baina zoritxarrez joateko ordua heldu da lagunok. Oh, bai. Beste toki batzuetan gure zai daude. Bueno, batez ere nire zai. Ja, lagunok dira batera. Hep. Osongi, ederki hau. Iepa, ederki. Aizue, baina ez jarri triste, txintxo portatzen balin bazeate, laizter itzuliko gara gure tren alaiarekin. Bai noski, izan jatorra, kondo pasatu eta laster arte hemen izango gara! Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Arrantzalea naizta, ez daukat dirurik, hiru alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarren axemea, kapote zarrakin, konejuan dirudi, beren bizarrakin. Arrantzalea naizta, ez daukat dirurik, hiru alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarren axemea, kapote zarrakin, konejuan dirudi, beren bizarrakin. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai.